sagarra eta udarea. Hemen nahastu daitezke Germenen sukaldea. Oso pozik nago, ze ekoizle bat lortu dut. Aurrera, Xabinen arrautzak. Zina, home! Babesle bat lortu dut, behingoz. Etxeko arrautzak ekarrizki. Ba, ikuste dana goroldi hor zer dia. Kakadia, ai ama, bueno. Hau da, nire etxeako. Baukezu mikroa? Ez, baitzein honen. Mikrofono bat gizajo nentzat mesedez, ja. Mikro, ja. Movida da. Nei esan diazu arrautzak ekartzeko. Bai. Eta ze inbar dugu. Ez dugu ezer prestatu gara arrautzakin? Ez daukela beik. Ja, Bida, inbar deu gabonetan, bida, a ber, entzun. Gabonetan gaude, bai? Horra gure olentzero. Orduan, zerk markatzen du gabona? Usain batek. Maria Karai. Konpotan usainak. Nik fruta kozinatuak ez. Ehontzaitxe pixkaten nire tartea dala. Hau zertakoa. Hau da ardoa, baina pentsau dut, hau oso orduana dala, botako ju pixka eta beste eman ningu. Gabonetako konpota batentzat osagaiak. Reine eta sagarrak. Konferentzia tipoko txermenak, udareak, limoi pixkat. Limoiak. Txiko, ez dezu gazteako ematen, Un limón, mi limonero. Ez dakit hori. Entero me gusta más. Albarikoken orejoiak esate zaiez. Eta aran lehorrak. Gero, kanela adaska arramita pixka bat eta azukrea. Eta hemen dator marikontxeilua. Sagarra. One apple a day keeps you the doctor away. Pronunciation, your Charles. Charles. Esan nahi duna da, sagarra osasuna dela, bai? Osasuna. Bueno, hasiko gara konpota iten, bai? Jartzeko. Kozinatu barroketan. Egongo za txintxo pixkaten, bai? Konpota ez deneko. Utzi belarrikor. Venga, aldatu jarrera hori, mesede Xabin laundu jazu. Hasiko gea? Ematezu, Xabin de Carglass. Cargas cambia, Xabin repara. Fruta zuritu bar dugu laundu jazu. Honi azalak endu, zatitxo txiki bat. Arrautzak netzako dira. Hemen honi azala, gintonik antzako bezala. Bai, gintonik antzat dezela. Gutxi batekin nahikoa dut, Bale. Taka. Galdetuko diazue neurria, kantidadea. Ez dut bine egin egitan. Nik esan nahi dut. Gabonetan zuk esaten zu etxe guztietan konpota egon dala. Usaine behintzat, bai. Gure ez da konpota ekin inoiz. Oiek ez gabona. Hoi ez da euskal giroa. Gabin, gauza batzukin bardia, tradizioa. Zure gurasoak zer diezu baino gaztego? Nungo di, Asturiasen ez da konpota egiten? No me joidas, Xabin. Ze postre ya Asturiasen? No se hizo compota en casa de mis abuelos nunca. ¿Y qué se hizo? Asturias, no Galicia. Izazion, peuta gareta. Zeren bila zabizten? Limoian azala nun utzi Hemen ezu. dauke trepauta. Basura jundala. Hor da. Bakizu ikono gehizeala. Bai hombre, gay, lesbiana, trans. Bida, igual 2021 baterako, Bai. orgulloko pregoia, edurne. Bai, eman dezaket. Boys, I'm looking for... Baina ez gara saretzala kantatu behar programa honetan. Bueno, hau oso ondo dikua, baina orain behar detena da ardoa. Kanelare honezkeo hemen behartzun, Kanela, hartu. Ba, ekarri. Eta bitarten iriki jazu ardoa. Ez daukagu. Ba, segi rakelena hola. Ja behar dut, Nahizu nahi, baina ja behar dut. Mesedez, ardoa. No, ala! Raquel! Apa, honen. Raquel, sacakurtzo bat bokutu. Eskerrik asko. Subira! Bueno, Xabinen arrautzak. Bota ardo pixkat, bota. Txiko, bota. A ver, Emango dugu etxea, baina... Stop! Oso itxura txarra dau. Azukre iriki... Azukre pioa falta zaio. Eta falta zaizki orejoiak, eta bueno, falta dia gauzak. Hauek noizko. Guain, baina azukre ja behartzun hemen. Dame una de azúcar. Dame dos de azúcar. Dos eta gero tres. Ai, ama. Ah! Superberoa dao! Ikusi barde zenba bota ezun. Bota gehiago. Dame una de azúcar. A ver, bota azkarrago. Eske, hola, botatzen ez bakiz kokaina baliz bezala. I bota zak, asko! Kantatzen eginela! Joder, bale. Bale. Igual gozo egi, Amona, kokainana gezurrezat. Oiek boten bardia ja, Xabin. Ni botakoet? Oiek berriz, denak? Ez denak ez, hola batzuk. Arrautzak nahi badituzue. Idale arrautzekin. Aizu, ekarri dezu mierdako, aizea publiziade gehi egiten, Bale, arrautzekin, mesedez. Hoi nire etxen ez da jan inoiz. Hola teazea, modernogia. Mira. Amonak, a ber, sagarrerrek bai adibidez. Honek gehiago dauka. Eta hau da gabona. Hau da gabonan usain. Ez jan, baino egin nire sukaldea da, merkea, osasuntxua eta dinamikoa.
Arroz con leche bat askoz merkego atatza. Gabonetan konpota, gabonetan konpota, gabonatan konpota. Leku guztietan jatea konpota. Eta gero bukaren konpota pixka jango zuen. Ai, gutxi, ai, gutxi. Bida zeona, jain da. Bueno, ekarri inplatatu inbar deu. Hau da, gabonetako konpota. Bida ze konpota ona. Euskal giroa. Gora gabonak! Gora! A happy Christmas to you. Probatu, hola, pixkaten, hola. Zetez? Ai, kotxotxorera, ai. Baina, zapatu zurra. Katxi politxe, txixe politxa. Xabin, egia esan. Xabin, egia esan. Benetan? Benetan? Ez, teatro haitien. Ekarri taperra, bai. Ekarri. A ver, gorde hori. Hau, aman behar dizu etxea. Nire amaketu nahi. Osabai emateko, legorretako osabai emateko. Ez. Zer desagradablea zean, benetan. A ber, hau etxe emateko, Xabinek. Hau, argazkiatatzeko eta gure inoiz liburu bat ingo bagenu gordetzeko. Hau, ja, nahikoa protagonismoakin. Bale, ja, honekin. Ardo hori eman ingo deu. Ika emango etetxea. Bai, zera. Dani ze irabazte. Osea, zuri eta ez ezkizu kliente karrautzetako. Ematezu ardoa. Boikotatu dezu nire programa, esan dezu hau txarra daola, hau ez dezu eman nahi, eta ni ze irabazte. Edurne, redakzion, zein dago zure ondo etxeita? Zu. Petakita. Nik ez dut eaten redakzion, Zein bazu horrekin. Kete. Baina ematzazu botillaka, baina botilla txamateko gaizki. Ai, ama. Puzkarra bota dezu? Puzkarra bota du. Baita gabon usaie. Hau bota bar genion konpota, eta honi botatzen baio? Venga. Hala. Guain ze eman bar denik, zer apurtuko gaur. Txoin, ze emango deu. Venga, hau, arte japonesa. Zertako lezo. Hau polite da. Sinestuko due dana bota daula konpotako? Hemen jende kedateu gero, Ah, bai, Venga, bas. Hala, koazen bazu mendio. Gaztea,